Soldadura integren piezaia plano eman iteziduen, baina ezkenekin planoen oinarrian nondiz etorren zer gaitia eta, gehien bat horretik asintzen diseinu ikasten. Izan zen Battleboten proiektua, egin behar ginen Battlebot bat pentsatu, diseinatu eta horren prototipo bat egin. Gustatu zaigu gehien bat, beti ordenadaren ikusi garen diseinua, baina diseinua fabrikatzeko aukera eukidunez, izan da politena nik uste. Eta hor esan ziguten, egin behar duzue Battlebota eta hortik aurrera guk egin genuen dena, autonomia asko gehiago genuen. Gutxorera ja robot guztik montatuta genezkeunean, eta ginen eskolako jolasorduko patioa, eta horri gintuen elkarren kontra pixkat txokatuta hola, erzintzen gogorrena, erresistentena, eta zeinek aguantatuko zuen borrokaten aurreko.